Borroka, maitasun eta traizio historiak. Beatriz Rubioren azalpenak, Estitxu Eizagirreren konpainian. Kaixo, Beatriz. Kaixo, Estitxu. Bueno, saio honen bidez, ba, bueno, garaian garai eta txoko desberdinetan, ba, emakumeek askatasunaren alde egin dituzten borrokak eta beraien bizitzak ezagutuko ditugu. Beatriz Rubiori esker, baina zentratuko gara Estatu Batuetan eta Europan. Zergatik, Beatriz? Bueno, mila esker, gonbidatzeagatik eta eskerrik asko argiari horrelako aukerak emateagatik eta emakumearen borroka laboizetara zabaltzeagatik. Zergatik Amerika, Europa eta Soviet Batasuna ere ikutuko dugu eta batez ere mugimendu feministak ditu 500 urte inguru. Orduan, holako saio txikietan egingo duguna izango dira pilulak modukoak ematea. Orduan, egingo duguna da norbaiteko mugimenduaren edo teoria edo historiaren oinarria eman. Bale? Orduan, ze oinarri horrek lagunduko digu gero tokian tokiko mugimenduak izan duen bilakaera ulertzen. Esaterako, Euskal Herrian mugimendu feministak izan duen bilakaera ulertzeko ezinbestekoa da Ipar Euskal Herrian gertatutako eta lorpenak eta mandako pausuak, baina Ipar Euskal Herrikoa ulertzeko Frantziako mugimendua, sufragismoa, Frantziari iraultza eta guztia ere ulertu behar dugu. Orduan, nolabait da, oinarri teoriko minimo bat ematea, gero aurrerantzean gure entzulek animatuko balira, beraien kabuz, edo gure laguntza eskatuta nahi izango balute, gai bakoitzean, edo pertsona bakoitzean, edo autore bakoitzean sakontzea. Ze, Euskal Herrian ere gertatu izan dana mugimenduaren barruan ezin da ulertu oinarri hori gabe. Euskal Herrian eman dien gatazkak mugimendu feministaren barruan, eman diren arrora pasuak, eman diren lorpenak, egon diren porrotak, denei duten alabait oinarria hortan. Gure kasuan, daukagu liburu bat ezinbesteko, ulertzeko Euskal Herriko mugimendu feminista, dala gure genealogia feminista, emagin elkartetik Edurne Pel, de miren nagurek eta Iratxe Iraolak idatzi zutena, eta nolabait hor ere ulertzeko, gure oinarritxo honek lagunduko digu. Ze berezitasun aipagarriena gure kasuan da emakumeen zapalkuntza, bikoitza izan dela mundu guztian bezala, emakume izateagatik eta langile izateagatik, baina gure kasuan abertzalea edo nazionalista izateagatik ere bai. Baina bestela, nolabait, gure helburua da pilulatxoak ematea oinarriak txertatzeko. Primeran. Eta lehenengo saiontan erdiarora joko dugu, ez da? Bai, hori da, ziko gara atzetik, ez da? Orduan, ba, gutxi gara bera 500 urte atzerago, eta Europazan testu liburuetan eta pelikuletan ikusi dugun ilun hori, ez da? Gazteluak, zaldunak, damak, korteak, orduan, gizarte, nolabait, feudala, bai? Jauntxoek agintzen zuten, botere politikoa, militarra eta ekonomikoa zuten, kleroa eta elizaren papera ezin bestekoa ez, urrengoa, bai, gai izan erregeak koroatzeko, legeak aldatzeko, amarrenak kobratzeko, gai izan imperioak erortzeko eta imperioak altzatzeko iaia, baina nolabait ere guretzako garrantzitsuna da gizartean momentu hartan egokia zen jokabideak eta desegokiak ziren jokabideak zehazteko edo gaitasuna zuela Elizak orduan, bere boteren garrantzitsuna guretzat hori izan zen. Ez? Eta orduan hor dauzkagu goi mailakoak eta jauntxoak eta gazteluetan, eta kleroa monastegietan, eta herrixean nekazariak eta bar feudoetan bizitzen. Eta emakumeak tankera, goi mailakoak gaztelu barruan, eta besteak feudoan. Bueno, saio bakoitzean Eneritz gure kideak kantu bat proposatuko digu, eta erdiaroan emakumeen jantzi nagusia zen, Gona entzungo dugu Maite Larrururen ahotan. Gorazpindi antzizta apaldu ibilan bidia garrotzak neian igotra dibasati ez dira Gona.
Eta, bueno, aipatu diguzu, Elizak ze botere zeukan, garai hartako jokabide egokia, kakotxartean esan da, markatzeko ez da. Eta ze gertatzen zitzaien jokabide egoki hori ez zeukaten emakumei? Bueno, ba, asunto txarra. Horkoatzen dugu, batez ere, zorginkeriaren kontrako eiza ez da, non eizatutako gehienak emakumeak izan ziren. Batez beste kalkulatzen da, 1970ak Elizak errapatu zituen eta kondenatu zituen 1970 emakumeak zirela. Baina hainbat lekutan kopuru hori 1980era iritsi izan. Beraz zorginkeriaren eiza benetan emakumearen kontrako eiza bihurtu izan. Edo zein emakume? Ez, baina hainbat emakumeen kontrakoa bai. Batez ere zuk esan duzun bezala gizarteak markatzen zituen, Elizak markatzen zituen jokabide hoietan sartzen ez zien emakumeak, badibidez, idazten eta irakurtzen zekiten emakumeak, sendabelarrak erabiltzen zekitenak, gaixotasunak sendatzen zekitenak, edo askatasun gehiagorekin bizizienak, edo sexualki ere askatasun handiagoz bizizienak, horiek guztiak izan zien nolabait salaketak jasan zituztenak, eta gero heriotzak, eta kontratu txarrak, torturak, eta heriotza. Gaur egun salaketak irakurtzen ditugunean, da, ezinezkoa da, salaketa haietan agertzen zena naturalki gertatzea. Zan tortura bidez edo nolabait lortutako aitortzak, ez da? Ezinezkoa zan ura gertatzea. Horra daukagu gaineran nahi duranetzako Silvia Federiciren liburua El Caliban en las Brujas pixkat gaiari buruz ere sakontzeko. Eta bueno, giro ilun hortan kokatuta aurkeztuko diguzu gaurko gure lehenengo protagonista, ez da? Christine de Pizan, eta bueno, kontatu pixkat bere bizitza eta etxean ze giro zeukan, ze uste dut etxean oso mundu bitxi batean sartuta bizizela, ez da? Bai, bueno, Christine de Pizan eta horrerago ezagutuko dugun autorea, dia nolabait feminismoaren historia nolabaiteko aurrekariak, bai? Orduan, Christine de Pizan 1742 jaio zen Venetzian, baina bere aita eraman zuen bizitzera Frantziara, zebera bihurtu zen erregeko kortearen astronomoa. Bai, orduan Christine txikitatik ibili izan zen, ba, liburutegian eta alako liburu eta gero intelektualean murgilduta. Aitak ez zuen ostopori jarri nahiz eta neska izan liburuak eta jantzeko nola behar, eta orduan Christine de Pizanek esaten zuten bezala, ba, bueno, ba, hainbat hizkuntza ezagutzen zituen, asko irakurria zen, eta baita idazlea ere bai. Eta badauzkagu kuadroak, non bera agertzen dan beti liburu singuratuta eta beste pertsona batzuei. Ezakigu irakurtzen edo irakusten, baina bai irudi hori geratu dela kuadroetan jasota, ezta? Zergatik ekartzen dugu feminismoa guretzat, zergatik dakagu guretzako gure Christine? Ba, 1905 urtean idatzi zulako emakumeen edo damen iria, eta bertan egin zuen saiakera izan zen, imaginatzea, hiriak nolakoak izango lirateke, gerrara eta juten zean gizonek agindu ordez, emakumeek aginduko balute. Bai, hori izan bere ideia, nolakoa izango zen. Orduan egiten duena da nolabait gizonezko literatura alde batera utzi, emakume esperientziatik kontatu eta garatu nolako izango litzatekeen hiri hori, ezta? Eta bizkat agertzen da nolabait feminitatearen liburu hoien kontra, baztertuz, ez? Emakumeen irudia edo arautegi hortatik pixkat at geratzen da bere obra. Eta berak oso ondo markatzen du momenturen batean, ez da, nola emakumeen bizitza eta goera beste bat izango litzateken hezkuntza, gizonen esku egon ordez, emakumeen esku egongo balitz. Hori 1905 urtean. Oso ondo aipatu duzu, 1905 emakumeen hiria idatzi zuela, baina Christine de Pizanek esaten zuen, emakume edo gizon ez zuen norbanako bezala ikusten bezik eta kolektibo moduan ulertzen zuen, ez? Edo? Bai, berak esaten zuen bere liburuan nolabait, ez dala gizon baten kontua, emakumeen egoera horlako izatea, ez gizon guztien kolektibo bezala, ez? Berak esaten zuen, ez dagola misoginiatik kanpo geratzen den libururik, ez duela tupatu, ez poeta, ez idazlerik, ez astronomori, beraita bezala, ez misoginiatik urruntzen denik, hau da, kolektibo bezala aipatzen ditu gizonezkoak. Eta bera esaten du, are gehiago, sinistuko bagenie, emakumeak izango ginateke gizarteko edo munduko gauza txar guztien kutsa edo nolabait, ez, ontziak.
Bueno, eta saio hontan beste protagonista bat ere ekarriko diguzu, Pulin dela bar eta gizonezkoa. Aber, zeiten du gizonezko batek emakumeen borroken saio batean. Bai, bai, har dezakegula nolabait gure alde edo mugimendu feministari edo gehitu zitzaion lehenengo gizonezko gisa. Horri dagatik sartu dugu Pulin dela bar. Christine de Pizan 1405 inguruan idatzi zuen bere liburua, Pulin dela bar 200 urte beranduago, 1671an, baina bai bere liburua oso garrantzitsua da, oraintxe aipatuko dugu, eta gizona izan zen nolabait lehenengo gizonak aurpegia trabaziguna nolabait, ez? Eta gizona zer eta gaina apaiza. Bai, bueno, apaiza izateko ikasi zuen, bera Frantzian bizi izan eta berez katolikoa eta apaiza izateko ikasten ari izana, baina momentu batean kalbinismoa ezagutu zuen, utzi zuen Frantzia eta apaiztegia eta Suitzara joan zen bizitzera. Han familia bat osatu zuen eta irakasle lanetan ibili izan, baina guri eta gehi interesatzen zaiguna eta handik bere liburua idaztea, zan preziosismo mugimenduaren barruan murgildu zala. Preziosismoa da nolabaiteko emakumeen klubak edo elkartzen zian eta liburuen inguruan hitz egiten zuten, kulturaren inguruan, musikaren inguruan eta beraien nolabaiteko egoera zelatzen zuten, elkarri kontatzen zuten, beraien keskak, beraien arazoak. Eta Pulin dela barrek ezagutu zituen bertan, lehenengo pertsonan, haiei entzunda, ez da? Orduan, 1671an idatzen zuen zezun arteko berdintasuna liburua. Nolabait horre aipatzen zuen emakumea eta gizonezkoren arteko ezberdintasunak aurreiritzitan oinarritzen direla. Ze berez, pentsamenduak ez dauka sexurik. Eta hori izan da, Pulin dela barren esaldia edo historiara pasatu dana. Nolabait berak defendatzen zuen emakumeak, gizonezkoak, bezain duinak, perfektuak eta abilak direla. Bai, eta emakumeen egoera beste bat, izango litzatekeela hezkuntza gizonezkoek bezala jasoko balute. Eta orduan nolabait emakumeentzako mezua hori da, aizue, hezkuntza, bai ala bai, ze hori da modu bakarra berdintasuna lortzeko. Primeran, bueno, ba, bi autore hauek ezagututa, emango diogu bukaera gaurko saioari, eta entzulei proposatuko diegu saio bakoitzean, jolas bat edo asmakizun bat, ba, pixka bat urrengo saioan ba, enigma askatuko duguna, ez da? Eta zein da saio hontan entzulei botako diezun galdera edo asmakizuna? Bueno, urrengo saioan ikusiko dugu beste heroina horietako bat, eta hau, ausartu egin zan, Robespierre jaunari zenara, elkarrekin zena ibaira botatzea, hankak lotuta eta harrikin. Ea, zein izan zan, ausartu zan Robespierri olako erronka bat egitea.